Elorriko instituto honek beste sariren bat edo jaso izan dau aurten eta aurreneko urteetan? Bai, aipamenak izan ditu, aurreko 4 urteetatik 3 edo uste dut, ez dugu ondo gogoratzen, baina bai, lehenengo saria aurten da lehenengoa, baina bai badaramago historial apurtxo bat ja aipamenekin akzesitak ditzen zaie. Baina bai, badago, badirudi lehen Elorren badagoela asmakizunentzako lako hasi bat edo, eta bentsat ideia badauzela. Etorkizuna badago, ez? Elorrizokoak sarie, Laurok? Bai. Emangoak, ez? Bueno, noz bukatzen duzu ez klasiek? Ekainako 21 edo. 21 maitzen duzu, ez? Gogoz, ez? Bai. Bai, ez da? Gero udan segin behar duzu, Oporretan du pasa, ez? Baina... Bai. Baina aprobetsatu behar duzu ez dakite kaina ustaian ere desberdinak egiteko, edo ikasteko, edo... Ez. Bidaltzen badabiz lanak, lanakin, baina bestela oporretan lagunegaz, piztinan, ondo pasau. Dekogula. Ya está, ez? Ikaslenak esan diez, Mikel? Bai, hombre, gure gora berak bidoguz, baina tanekin moduen, ez bereekin bakarrik. Lan egin araztea da zailena, igual irakasle danontzago ez niretzako bakarrik, baina bai, orokorran ikasle hona dira. Bueno, ze irabazi zen duten? Zelen amendik ikusi izan dut zozer, ez? Artu mesedez. Bakoitzak honako bat jaso zuen? Bueno, ondo ez da? Ezen ukaten, ez? Horrakorik ez? Orduan ondo. Mikelentzat beste erloju bat egon zan edo zer? Bai, nire izatelako kirolerako banda bat, etxean daukat. Eta, bai, ez da beraie besteko hain polita, hain handia, hain ona, baina, bueno, nire nazkeixatuko, nire eskutsi nintzen da, bitu pare batekin etxera. Hori da. Bueno, hori kutxineko gauza da, ez? Azken fineen, hau da ideia, proiektua, zuek talde moduen landu duzuena, baita lehen Mikelek aipatu duena, lehen dikolako gauza bat egin izateko, beste gauza batzuk planteatu behar dira. Nik galdera bat egin behar notuen. Hau zuen artean sortu den kezka bat da, ez? Txirondolarien, segurtasuna eta guzti hori. Zuek 12 urte deko zuez, ez? Zuen kezkak gaur egun kezkaren bat. Zuen kezka bat momentu honetan zein izango litzateke, bai, txirrindulariaren segurtasuna, bai, baina beste kezkaren bat edo beste preokupazioaren bat euki aldo zue. Ez dakit entzuten duzuena, ikusten duzuena, komunikabideetan, telebistan, ez dakit, hau izan daiteke bat, ez, arazoren bat, edo, bueno, dagoena, ez, baina beste gauzaren bat, urrengo proiekturen bat, asmatu alizateko edo, zer, galdera oso... Bai. Ez deko zuek eskarik? Bai, baina proiektu bat egiteko da zaila. Bai, zergetik? Porque diez gauzau, pues, ezin dienak arreglau ez bada pertsona baten gaitik. Baina zein izango litzateke agian? Gauza asko. Gauza asko, ez dakit, bat. Lurren egoera. Lurren egoera? Bai. Lanak utxauta. Gero bai refusiatuak, agertzen di asko telebistan. Gerrak eta... Pobreak eta. Hori diezuen kezkak? Bai. Momentu honetan komunikabideetan eta ikusten duzuena, ez? Aukera dago datorren urtean, bebai, ostera ere olako lehiaketa honetan aurkeztu alizateko, ez? Bueno, dator urtean espero dugu jarraitzea lehenengo mailakoak izango direna ikasleekin, aurtengo moduan, teknologiako gelatan landuko dugu. Eta honeia, bigarren baiara pasauko direnak, segurazki... Laurek pasatuko diez, ez? Espero bai. Bai, ez? Bai, seguro bai, ikaslo nahi. Aukera aukiko dabie arratsaldetan, auspoako orduetan, proiektuak gehiago lantzeko eta jarraitzeko lehiaketan parte hartzen. Guztita, ez lako esperientzia gona izan dan, espero dut, aldetik gogo eguko dabila jarraitzeko. Urte bat deko zuen, ja asmatzen ikusteko haber ze proiektu orkestu aldo zuen datorren baina ondino hilabete asko dauz, uda dau, ondino tempora asko dau, baina bueno, izan daiteke agian pizkanaka ikustea. Datorren urtekoa bai proiektu batean bakarrik kredituko ditzaritek, ez? Hau moduan, ez?
Bai, lehenengo mailatan aurkezten garen lehiaketa hori ideian geratzen delako, ideia da. Ja, 3., 4. mailetan eta batxilergoan, guk ez daukagu batxilergoi, baina ja, hor da, enpresa produktua saldu eta landuagoa da, helduagoa da, bai. Eskatzen duena proiektuek zerbait helduagoa da, beste maila batetakoa da. Asmakizuna asmatzen bakarrik ez da gauza gutxi. Hau martxan jarri behar da, praktikan jarri behar da, ez, Mikel? Ondo legoke. Bai, benetan. Nire txirrindulariena zen aldetik desiatzen horrelako zerbait atera. Ez dut galdetu lehen, baina zu txirrindularia zara, beraz hau, asmakizun ondo da, ez? Bai, gainera lagunei erakutsi dotziet, eta danak esatzen, noizko, Mikel, esaten, momentuz ideian geratu da. Zuk teknologia eta informatika bat ondozu, ez? Hau martxan jartzea posible izango litzateke, zaila izango litzateke, edo zer? Ziurren ez pentsatu izan duzu zelan, edo ez tozu pentsatu zelan ze aukera ongo liraken? Bai, pentsatu dut, aurrera matea zaila da, bai, batez be, eunekin lantzen ari garilen, eta elektrizitatea eta eunak, eta izerdi, agura, eta horrek gauzak ez dira oso ondo eramaten. Baina dagoeneko badago merkatuan antzerako produktua daude, agian hemen ez ditugunak hainbeste ikusi, baina gero eta gehiago ikusten dira, kaskotan argiak, bizikletetan argiak, gerrikoak, txalekoetatik, errefletantetatik aparte argiak direnak. Argiak. Eta nik uste dut ikusko dela, hemendik aurrera gero eta gehiago ikusiko duzuela. Perfecto. Eskerrik asko zorionak, eskerrik asko momentu hauekaitik, ez dakik klase gehiago galduko dituzuen ala ez, ez dakik komunikabide gehiago etorriko diren dala ez, agian ETB, baldin badator, ez, ez aukera ez, ez dakit, beste komunikabideren baten hemen bi gauz, así que, claro, ekainako eta bat artek. Gero zein behar duzu, zu ere? Oporretan, Oporretan, piztina, ondartza, mendire... Bai, desietan zauzi, ez da? Bai, zizen da, ikasturte luzie, gogorra izan da, edo zer? Laburra. Laburra? Bueno, pasatzen izeguna, bastante harin. Bai, Bai. Hori izango da gustora ongo zarielako, edo? Bai, Bueno. hasieran gogora dalako. Bai, urduri. Bai, urduri da zuzer berria, ja, LH-tik DBH-era zauz urduri. Gainera nausiek dia gaiztoak eta sartutzen beldurra. Dordan zatoz ona oso urduri, baina gero osoa sartzen. Baina ondo pasau zu, ez da? Bai. Ikasten eta lagunekin eta ondo pasau zu, ez da? Bai. Bueno, orduan datorren urtien lasaiago. Bai. Udan egiten duzu, bidairen bat egiten duzu, hemen gelditzen zarie, edo... Bidaiatu. Bai, dana? Bai, ez da? Hemendik kanpo? Eta gero batzutan joeten gaz, pues, piztinara eta errekara eta. Bai, ez da? Egualdi ona egiten da ben, ez? Elurrion jarri dozko oindala gutxi kriston piztina. Ja, ondizek eta oso, Bai, orduan. Topera goten diez, sudan, ez? Bai, ez da? Dagoten gara elorrikoak eta inguruko herri guztietakoak. Bai, hori bai badakit. Ia eguraldi txarra iten dagoenean ez dagoela inor. Claro, ez da jante guztiz etortzen da ona. Claro, kanpoko jante etortzen da. Bueno, zuke bai, ekainaren 21 aurrera, hori beste gauza bat mundu bat izaten da, irakasleen mundua izaten da, ez? Baina, bueno, zuke bai, kurtzu amaitzen duzu, ez, Mikel? Ni bere moduan kurtzu da, amaitzeko desiatzen. Bai, zergatik ez. Eta, bueno, 30ean bukatzen dugu. Uztailean lan apurtxo bat egingo dugu, eta gero irailerako pilak arratzera. Hori da, hori behar da, behar izaten da, Bueno, eskerrik asko, zera ere, zorionak, eskerrik asko Mikel, eta datorren urtean ze sorpresa izaten dugun, maketa honekin gelditzen gara, eta hor daukago, unasek dekon hor ziurtagiria, edo hor sariaren diploma. Bueno, horrekin bukatuko dugu gaurkoz hemen Lorrizoko institutotik, eskerrik asko guztioi, eta hurrengora arte, agur.